Abian da dagoeneko bosgarren ikusi arte erakusketa. Aurreko urteetan bezala, Murkil dendarien elkarteko hainbat dendetako erakustokietan artelanak ikusi ahal izango ditugu. 79 argazki ikusgai izango dira aurtengo honetan eta ohikoa den bezala, ibilbide bat eginaz herrian zehar, erakustoki horiek ezagutu eta artelanak ikusi ahal izango dituzue. Aurten bosgarren aldia da Murkilekoak ikusi arte antolatzen dutela espresion taldekoak eta Zarauzko udaleko kultura sailekin batera. Orain arte pintura, talla, eskultura eta aurten berezitasuna izango da argazkiek izango direla. Murkilek argazkilanen euskarri eta marku gisa bere komertzioen erakusleioak ipindiko ditu. Kritiko bat aurkeztuko ditu. Bertan, bakoitzaren kopakena azalduko da. Zarauztik paseatzen dugun bitartean, komertzioak ikusi eta duten kalitateaz jabetzera eramango gaitu. Kartelak, Zarautzen eta inguruetan ezarriko dira, triptikoak berriz, denda, turismo bulegoan, kulturatxean, ostalaritza eta beste interesgunetan. Eta ikusi arte lehiaketan epamaiak aukeratukuratoko argazki irabazle bat egongo da. Epamaia argazkilariaren ordezkariak, udaletxeko kultura arloaren kideak eta Murkileko arduraduran batek osatuko dute. Saria izango da publizitatea eta plaka oroigarri batez gain, berarentzat bakarrik antolatuko den Torreluzeako erakusketa bat izango da. Data ez dago oraindik finkaturik. Beste alde batetik, argazkilana eta erakusleioa hobeto bateratzen duen komertzioari beste sari bat emango zaio. Izango da 2 pertsonarentzat afari bat. Denak gipuzkoarrak dira eta 4 bat zarauztarrak. Beraz, beti bezala, beste urteetan bezala ere bai, bertako artistekin kontatu dugu. Guretzat oinarrizkoa da, bertako artistakin, bertako artista masarekin kontatzea beti ona izaten da. Pertartzaileak dira Goizane Mendizabal, Ander Armendariz, Albontza Irijalba, Imanol Lorenzo, Luis Epelde, Rafa Zubiria, Koldo Armendariz, eta Ander Gartziandia gezki jarritako triptikoan da Gartziandia, ez Gartizandia. Errata txiki bat izan da.